Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, zierbenan gara gaurko honetan, hemengo kai handian ohiturari jarraituz, Petronor historikoa eta emakumentzat orain Eginor bandera. Beraz, estropada eremu historiko bat, Euskal Herrian esan dugun bezala, baina berezia nortasuna duena, zailtasuna ere bai, eta gaur agian itsasoak baino gehiago haizeak ekarriko dizkigu gora beratxo batzuk, behar bada pitin bat gorutz jotzen badu. Gaur atzoko aizpide, zalantzarik gabe, atzo Orion gertaturikoa, batipat gizonezkoen lehenengo txandan, gorabera hori, eta bi deskalifikazio, Ares eta Kauda Kruzentzat. Baina horri aldea pasa egin behar da, nahiz eta horre seguruenik epaitegitan, kirolarlotik eta jarraituko duen, baina gaur beste bandera garrantzitsu badago, beste puntu sorta eder bat ere bai jokoan, eta zelkapenak bero-bero. Beraz, ea goi mailako estropada bat ikusten dugun, eta ea zer dioe gure adituak. Ibon Gaztañazpi jauna, egunon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, zer diozu, ze tankera gaurkoari batipat, atzokoari buruz luze eta zabal jardun ginen, jarraitu beharko dugu. Gero jarraituko dugu, bai. Gaurko honek badu nortasun bat, hemen portu handiko urauetan, superpuertoko urauetan, eta muga bat ere bai. Bakoitzak bere kaletik jardun behar horrek, asko markatzen duelako kirolari guztien bete beharra. Hori da, bueno, ezaugarrietako bat gaurko estropada ere muena, urtero gertatzen den hori, ez da, alegia, traineru bakoitzak bere kaletik sartu beharko duela, eta argi, barruko baliza baborretik utziz, bestera atzo bezala kaleratuak izan daitezke. Beste berezitasuna, azken urteetan estropada ere munetan ari garela ikusten, lehenbiziko txandatik, bigarren txandatik, banderak eramaten, ia sondarroak eraman zuen, eta hori ez da kasualitatea. Zergatikan, hementxe ikus dezakegu, estropada ere mua, ipar ekialdera dago zuzendua, eta oraingo haizeak badakizkigu zein diren, eta horrelako aldaketak direnean, estropada ere honi, bete-bete, jotzen diote. Beraz, horixe nire uste zaindu beharrekoa, Mikel, haize aldaketa iragarria dago, 24 orduko kilometro orduko abiadura izan dezake, hasieran 16-17koa, ea zer gertatzen den, hori batetik. Haize ufadoien eragina, hori da, hemen garrantzitsu izan daiteke. zuzen izango da, printzipioz ez dirudi, horrek usten da, hirugarren txanda kontziek gizonezkoen zeran, bueno, goiti dabiltzala, zulo lau lehenbizikon artean da, gainerakon artean, badagoela hortartea, ea zer ikusten dugun, beste, bueno, zierbena, bai, bere txikian esan nahi dut, bueno, biztan lekei egiztuelako, hau badelako gure arraunketaren ondo esan duzun bezala, bueno, beste leku historia ez beteriko. Zalantzarik gabe. Bueno, bagoa zuretara, Sara Gandara lankidea agurtuko dugu, eta bera portu aldetik izan da, protagonistekin hitz egin du, eta orain, zuzen-zuzenean agurtuko dugu. Egunon, Sara, zen moduz, atzokoa azuta, gaindituta aldute kirolariek? Egunon, Mikel, Ibon eta ikusentzule. Bueno, ahaztuta ez dakit badaukaten, baina bueno, gaur denek esan digute, beste estropada bat da, eta iragana da, eta gaurko hori heldu hartzaio, eta alden onena egin, banderan lehian egoteko, ez da, protagonistekin hitz egin dugu, baina orain uretan gauden, eta esan dezakegu nahiko itsaso barea daukagula gaur, haizea aipatu du Ibonek, eta haizeari dagokionez esan behar dugu orain ere aremometro batera dudala, eta 10 kilometro orduko ufadak neurtu ditugula, baina egia da goizak aurrera egin ala, haizeak gora egingo duela, ikusiko dugu horrek ze eragina izango duen estropadan bertan. Eta badakizue, temperatura ere gaur beroa ikaragarria daukagu, momentu honetan 31 gradu daude hemen Zierbenan, eta gainera goizak aurrera egin ala, 35 gradoraino ere iritsiko garela ematen du, beraz, txanoa jarrita, hementxe gaudegu, uretan bero pixka bat pasatzen. Protagonistak aipatu dituzue, protagonistekin beti bezala estropadan zehar eta txanda bakoitza bukatu bezain pronto hitz egiteko aukera izango dugu, baina goizetik ere hemen izan gara, eta hauze, esan digutena. No, a gusto, la gente está con confianza. Yo creo que ayer hicimos, como has dicho tú, muy buena regata, en los ritmos que queríamos nosotros, en esa disposición de que queremos de que el bote corra, no ahogarlo. Yo creo que le están cogiendo bien la remada y yo creo que bueno, eso nos va a dar un poquito de aire para que hoy también la regata, con el calor que hace, pues bueno, la economicemos un poquito, ¿no? Joder, nahi gora goion bai, baina, bueno, hauxe dekauta, bueno, hasieran genekan esperantza horrekin eltzen egia, atzo Gallegon deskalifikazioekin gure alde etorrizan, ez gure estropa hona ingen ulako, baina, bueno, gaur beste gerra bada, eta arteako gauretatan ematea. Bueno, honetan egoten dira korrontak, errekako korronketeak eta egoten dira kanpoaldean, baina bestela hemen
barrualdean, nik uste bardintasuna. Gaur beroak inda haize gitxik horriko du gau eta bero handia pasatuko du. Ideia hori da, gitxika pausoak aurrera emotea, gaur hemen bigarren tandatik, nahi dugu etxekoen aurrean estropada txukuna egitea, eta zaituko gara borroka horretan gitxika sartzen. Posik egile esan entramendutan ikuste genuen txungun genbiltzala, lehenengo estropadetatik ustez maila bikaina ematen egiala, eta askotan garaipenare berdu ez, itezun lan horrei erantzuna emateko. Guztuak gatu ginen ingendu lanakin, eta gaur berriz estropada berri bat, eta berriz gure helburu hori izango, gure mailik honen ematia, eta lehenengo traineru horiekin lehian jarduteko mogun. Protagonisten hitzak horiek, Saragandarak bildutakoak, eta hemen Euskotren Ligako liderrak ditugu. Hori jotarrak atzo etxean, erakustaldia eman eta gero, benetan maila handiko estropada egin zuten, eta hortxe dira, 18 punturekin, sailkapenaren goikaldean. Baina, goazen dida batean, estropada eremuari buruzko xehetasunak ezagutzera, protagonistek esan dizkigute kontu batzuk, araudiak dioena ere garrantzitsua da, baina datu hauek jakin behar ditugu, eta beti bezala, Asti erakundearen laguntzarekin eta Euskalmeten laguntzarekin, hemen dira bildutako datuak Ibon Gaztainazpiren eskutik. Eta hauxe Mikel, gaurko marearen grafikoa ura bera 8 pasatxoan izan da, itxas gora, eta ordu bidetan, ordu biak bete-betean izango da itxas bera koefiziente handian, eta honek esan nahi du gaurko lautxandak ura beherantz dela jokatuko dela, baina eguerdiak aurrera eginala, korronteak indarra galduko du, baina kontuan ardezagun koefiziente handia dela. 80 batekoa. Iruditan berriz, batimetria. Nire ustez, liga osoko itxas ondorik erregularrena. Horra, 17 metro, laukaleentzat, irteragunean, eta ziabogetan nahikoa ondo, pentsa, 22 metro, beti ere ondo oso erregularraren gainean, eta egon daiteken gora bera bakarra, hortxe 17 metro, baditu 3. eta 4. kaleak, lehenengo biek gutxiago, baina ia ez du horrek, penaz ondoriorik izango du. Gaurko olatua iragarrita dagoena, metro erdikoa, ekarri alderearekin beti duguna zerbait gehiago arrotu daiteke, eta estropada eremu osoan, lehen aipatutako arrazoiegatik, olatuak altuera bera izango du, batimetria, oso erregularra delako eta ondo asko dagoelako. Eta baldintza hauekin bere biziko garrantzia hartuko du haizearen joerak. Haizea, horra, gezia orentxe, iparretik, iparrekialdeko ikutuarekin, eta hemen albistea da, haizea begira zuzen sartzen dela, gaurko haizea hau estropada eremu honetara. Beraz, harretan di, zibili beharko dugu haizearen joeraren. Bautziak hementxe prestatzen eta Edinor banderak emango dio hasiera gaurko lehiari. Ligako 6. estropada da, guztira 14 ditugu. Beraz, pentsa ezazue, ia erena pasata gaudela eta erdiaren bila. Gogoratu datorren asteburuan, emakumeentzat ez dela Euskotren Ligako estropadarik, bai ordea astelenean, lekition, Euskadiko txapelketa. Hori da. Eta gizonentzat, 3 egunetan, 3 estropada izango dira, txapelketara zelkatuta daudenentzat. Txapelketarako zelkatuta daudenentzat, eta beste burua uste bat gehiago, entrenatzaileentzat, eta sufrimendu handia, kirolarientzat, eta batipat plantilla mugatu xamarra duten arraun elkarteentzat. Guazen aurkezpen saioarekin, lehen kaletik Orio izango dugu lanean, eta Orio nobedadea behar bada, Ugina gaur parte hartzekoa zela, eta azken orduko arazo baten eraginez, kanpoan geratu dela. Bien bitartean, irudietan, hor bigarren kaletik arituko den Tolosaldea, eta albistea Barriuso izango dugula gaur patroilanetan. Hori da, eta Sorozabale horrean geratu dena, eta bestetik, arranunerako Malen Eskitxabel, Itxaso Aranburu, eta Arene Lakoste. Irudietan berriz, Donostiarra. Mugimendu handiarekin. Arraunlagunak, bai. Idarretanketik eta mugimentua. Lehen ere egina du hau. Miren Idarreta Karatxi Ezkerro 4. eta Lorena Gartzia 5. Eta estriborrean sartu direna, Kristina Simoez, mugimendu hau ezagutu izan dugun, eta Ane Pescador. Eta lekuz aldatuta, Alejandra Rios, eta uste dut, lehenbiziko aldiz, Lorea Etxabe bera. Mazta tostan.
Bueno, eta guazen orain Donostiako beste arraun elkartearekin, Donostiarrarekin, eta hemen gaur patrontzan arituko dena, Nerea Perez izango da, Natalia Tubio, ordezkoen tostan geratuta. Eta beste aldaketak, gaur Maialen Alkorta sartu da 4. tosta baborrean, Ondiz Lekubarri 5. eta Ainhoa Larrañaga espaldara eraman du Rufo Urtizbe. Bueno, kokatu dira, zuzenketa lanetan ari dira lehorretik, bandera txuria. Bandera txuria, semaforoa keinukari, gorri, bai berdea, eta bozina ere, portu eder haundi eta egoki bati dagokion bezalaxe, fundamentuzkoa eta urrutik entzuteko modukoa. Entzuteko modukoa, Mikel. Hala hobea, Bai, kanpoan diren kargauntzitatik ere garba da entzuko zen. Bueno, hasi dira. Bai, badira eta orain kanpokaldean, pixkat itxaso zabalera bideratzen ari dira, baina izugarrizko bloke batzuk badoa zor poliki-poliki. Gero estropada ere hemen bertan ikusten den aizerrota bat, dirudienez muntaketarekin bukatu, eta segidan eramango dutela bere lekura. Hemen urte batetik bestera beti dago nobedaderen bat. Eta hemen gauza harrigarriak ikusten dira. Urgainean nola egon daitezkeen, alako dimentsioa duten eraikintza. Estropada eremu honen berezitasuna, eta hau tegia gure ikuslei. Liga osoko engainagarriena da. Alegia, hau ez da errektangulo bat, eta katamaraneko geure ikuspegia ere asko engainatzen, beste edozen garaitan, baina gehiago. Irudituko zaigu, Brankaz, aruntzako luzetan, kanporantz, 4. kalekoa aurretik dela, eta lehenbiziko kalea oso atzetik dela. Eta GPS-arekin ere, hemen izaten ditugu, beste estropada eremuetan baino, goraberak gehiago nabarmen. Minutu terdiko lanera hurbiltzen ari gara, Orio jadanik ontzi bateko abantaila arraun lagunak Tolosaldea eta Donostiarrari, garbi hori jotarra. Entzun ditzagun hor gure protagonistak, bero egin daia. Estudio, bai. Baina hori jo berez ere hanka egin du, Bai. Hala ematen du, Mikel. Ematen du Patxi Frantzesen estrategia, demoraldi honi begira, hor Brankaz, ez poparian erabaki baizik, eta Brankaz tartea zabaldu, eta gero hori kudeatu. Bueno, Patxi Frantzesen nolabait entrenatzaile ibilbidea aztertuta ikusten da Brankaz, poparean ere baino, batez ere, bere nolabaiteko obsesioa izaten da arraunari denbora ematea, eta behar badak ari naiz, toletak ere mugitzuak izango ditu, bai, Xantik eta beste estrategia bat ibiltzen zuen, oso ondo funtzionatu, baina iruditzen zait, toloteak urrutiratu eta kanporantz joateko gehiago entregatzeko aukera ematen diola, entrenatzaile bakoitzak bere liburuzka izaten du, eta usten dut Patxirena hortik dola nola baitea. Eta gero gainera, bada beste gauza bat, orain teknika ipatu duzula, eta zuek entrenatzaileok erabiltzen duzuen nolabait hitzeiteko modua eta kontuan hartuta. Hau traineru hauen neurriz eta berdina dira mutil eta gizonentzat. Eta emakumeen arraunketa ikusteko, egin behar den lehenengo gauza da, emakumearen gorpuzkera kontuan hartu, eta kontuan izan neurri aldetik eta bar, entrenatzaile bakoitzak hor duela lehenengo hausnarketa, lehenengo jokoa, lehenengo erabaki sorta hortik datorrela. Eta hortikan gero etorriko dira beste batzuk. Bai, eta funtsean da, Mikel, traineru hauek eginak daude gizonezkoentzat. Alegia gizonezkoen gorpuzkerak eta pisuak batez ere aintzat hartuta. Eta alde horretatik, emakumezko ontziekin dabiltzan prestatzaileek badute eragozpen erantzi bat argi eta garbi eta iruditzen zait hau badela arraun munduari dagokion ondoko gai bat jorratu behar duena hurrengo urteetan. Prestaketari begira ere bai, ezta? Aste honetan gure albistegietan da interneten ere eskuragarri du edo nork González de Txabarri jauna, Rafak emandako azalpen sorta, ezta? Eta oso azalpen egokiak eta interesgarriak, argudio honekin platzaratutakoak gainera, ezta? Eta hortikan, emakumeen arraunketari dagokionez, badaude oinarri batzuk berdina direnak, baina beste batzuk berezitasunez beteta daude, eta egokitu egin behar dira. Eta egokitze horretan, trebena dena edo azkarren ibiltzen denak eta asmatzen duenak, abantaila izango du. Margen handia dauka. Dudari gabe. Bueno, nolabait azken estropadetan, denboraldi honetan ikusten ari garena errepikatzen ari da. Ibon, ikusentzuleok, hori jokartu du errenta, ontzi bat,
eta Arraun eta beste bi lehiakideen artean ere koskatxoa momentu hontan, ontzi bateko atzerapenarekin. Donostia Arraun lagunak, Donostiarra eta Tolosaldea bi traineruetan. 200 metrotara ziabogak eta hor ikusko dugu. Erreferentziak zuzenak diren edo ez. Arraun ere gaur, arraunketa oso asentatu ikusten zaio kanporantz, Horra, baborranketik ikusten dugu gaurko nobedadetako bat, Arraun lagunaken, Miren Iderreta, eta atzo Aiora Belartieta, aritu zen, aurrekalari lanetan ari. Nolabait azaldu daiteke hau, gu ez gara sartuko Etxabe jaunaren buruan, baina Juan-Mari Etxabek arrobikoekin eta ligari begira baditu burua uste batzuk, baditu muga batzuk. Seguruenik ligak dituen kupoetatik aparte, bai Euskadiko txapelketan edo gero irailari begira kontxarako eta bar, beste jokabide bat izan dezake erabakiak hartzerako garaia. Ziabogan ditugu, Mikel? Bai, eta 4 segundoko errentarekin ekin dio. Eta Arraun biak pasa dira. Biak ene Arraun. Desente. Eta Arraun gehiago. Eta Tolosaldea ere bai, Peno. Eta Donostia bera ere... Eta ez da kasualitatea izango. Hori esan nahi nuen. Hemen, 4 trenerutatik, 3 nabarmen. Urrenkeran, Orio, Arraun lagunak eta Tolosaldea. Horren beste pasa direnean, ja, horrek zersuman jarri beharko gintuzke, hau itxasoa baita. Iruditzen zait Donostiarrak berak, Nerea Perezek, Nerea Perez... Atera diotzukua, begira. Bai. Arraun lagunaken parera etorri da. Bai. Hala izolarte aurrekalari lanetan Donostiarran. Kera garri asmatu, laugarren kaletik ere bada. Estropadak aztertzerakoan eta, hau beti diogu, itxasoa da, misterioz beteriko putzu bat. Honek, jarga itzala zersuma, ea zer da. Bai, eta Orio berriz errekuperatu da, 4 segundu ziabogan Arraun lagunaki orain 6. Donostiarra 7 da, eta Tolosaldea 11. Beste kontuan, Mikel, Orio Arraun lagunaki orain, Orio Arraun lagunaki 2 traineru ateratzen dizki. Eta irudipena barrutik da, oraindik ere, 2., 3., 4. kalekoa, atzerago daudela orain. Estropa ere monetan. Gozen hori jotarrekin. Engancha y atrás. Zurua, hace descarga. Ahora, disparo. Pone, jo. Disparo y atrás. Sai. Aizeari dagokionet, espero genuen mugimendutxo bat, momentuz ez da hain garrantzitsua dagoena, ipar-ekialdeko haizea dugu, eta 7-8 kilometro orduko, behar bada izango dira hor, kanpokaldean eta ufada batzuk, indar gehiago erakotsiko digutenak, eta goiza luzea da. Altxatuko du, nik uste dut altxatuko duela. Udaran eta nahiko seguro izaten da. Gorko partearekin eta abar. 850 metro, falta ditu Oriok, oso ondo bideratuta du gaurkoa. Psikologikoki eta pragmatismotik ere bai, Oriorentzat gaur garaipena lortzea ikaragarria izango litzateke. 6. estropadan 4. garaipena eta gainera 2 puntuko koska, hori asko da. Oazen maniobra ikustera. Begira, zenbat, Arraun ere bai, Tolosa ere bai. Eta Arraun gehiago, Ikusten, Donostia estutik. Hor Donostiarra... Asmatu duena 4. kaletik Donostiarra izan da, dudari gabe. Eta hor badirudi, urak eta geldi daudela, urak oso. Txapa zelortegin nahikoa esan dio Sarari. Korronte asko da biltzala hemen, aura eta bezala. 8 segundo eder, Oriok Arraun lagunaki, Donostiarra 10, eta une honetan Arraun lagunakek nahiko alan badu 2. postuari eusteko. Hemen Orio. 34 palada eskasean, lehen Patxi frantzesek esan du, geure ritmoetan eta ibiltzen saiatzen ari gara. Eta zer ikusten dugu? Aurtengo Orio honek momentuz uztailean, 34 paladatik gora, nekez pasatzen duela. Eta bere errendimendurik onena eta maitza honenak horrela ari dela lortzen. Hemendik irailera asko aldatzen da, Hor olatua daude ja, Bai. Hartu du gainera Arraunek baten bat, urbildu da 6 segundora. Hor olatutxoan nabarmen badaude eta aprobetxatu egin behar dira. Arraun lagunak bere kaldearen ies egin dio Donostiarrari. Gaur ez dugu izango, ez zait iruditzen atzoko konturik. Patroiak batetik bestera, ahalik eta metro gutxien,
egitera. Eta olatua ere, zuzen zamar, sartzen baita hemen, nire orain dagoen, nire juzkurako zuzen, Mikel. Bai, orain bai. Oparian dagoena, hartu eta segi zure kaletik. Eta orain, ohar garrantzitsua, bere kaletik sartu behar dute, eta baliza favorretik utzi. Bueno, araudiak ondo markatzen duen bezala, gazte-gaztetatik ikasi behar dena. Baina inoiz ikusi izan dugu bakarren bat, pekatu galantak egiten, eta estriborretik uzten. Hori alde batetik, eta gero bestetik, estropada eremua finkatzeko dauden buiak, kasu honetan Toblerone izenarekin komertzialki ezagutzen ditugun hauek. Honek asko laguntzen du, baina izan dira despiste galantak ere, eta irabazitako bandera gero karenetik joan. Kaiku bat, Castro gaura. Bai. Bueno, Oriok 7 segundo, bandera du, Edinor bandera, hemen irabazitako, bigarrena izango da Oriorentzat, 2021an garaile, orduan, 54 Donostiarrari, gaur ordea bigarrenari Arraulagunak 7. Hor da Orio, azken txampan, bai Orio! Garaipen nabarmena 10:28, Arraulagunak bigarren, bai Arraun, bai Donostiarra, azkenean ez dutu, Donostiarrak ere bere kaletik egin du lana, eta hemen dator Tolosaldea, bai Tolosaldea! Garaipena Oriok 10 eta 28 behin-behinekoa, baina gaur eunenekoek ez dute ezer argituko. Bigarren Arraulagunak 10 eta 45, hirugarren Donostiarra 10 eta 47, eta laugarren Tolosaldea 10 eta 57. Laugarren garaipena Oriorentzat, eta 22 punturekin kokatuko dira Patxi frantzesen emakumeak, Arraulagunak 3 puntu bilduta gaur 20rekin geratuko da, Donostiarrak 11 eta Tolosaldeak 7. Eta koskak daude. Orain etenalditxo bat izango dute hurrengo asteburuan ligari dagokionez, eta etenaldiaren ostean izango diren 8 estropadei begira, Orio oso egoera bikainean helduko da. Eta lehenbiziko aldiz aurtengo udaran bi garaipen bat eta bestearen segidan kateatu ditu. Horrek balio duen guztiarekin une honetan Arraulagunak pentsa 2 puntura, eta iruditzen zait Oriok mai gainean kolpe handia jo duela, eta bestetik Mikel, uste dut 3. sailkatua Donostiarra dagoeneko baduela Galiziako biak, gaur estropada oso ona eta pixkanaka Urtizberearen taldea ere iruditzen zait, egiten duen guztia gorantz ari dela egiten, eta begira gaur ere Arraun eta Donostiarraren artean segundo terdi eskaz. Bere pausuak ematen ari da, UFO Urtizberearen agindutara taldea, eta 3. postu hortan Tolosaldeari 4 puntu, haitzu 4 estropada dira. Kontuan hartuz, beste 8 falta direla liga irabatzeko, lasaitasunaren bidean Donostiarrak hemen gainiti dagoela jarraitzeko badu itxaropen handia eta argudio sendoak. Bueno, hemen hori jo, eta garailen azken alegin hori ikus dezakegu, eta gero joango gara Sara Gandara lankidearen gana protagonisten hitzak zuen ganatzeko. Hemen txegaude? Bueno, une batez, momentu bat zara, bere alagoaz. Hemen azken txampa. Ekarri! Ganen! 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 Segi atzea! Ganen! Segi atzea! Garbi hemen, zikina daudakiko! Atzea! Atzea! Largo! Ai, largo! Ai, largo! Ai, ekarri! Final! Final! Zai horrei! Zai horrei! Segi equipo! Máquina! Ganera! Ederra! Oriotarren azken txampa hori, bikaina bukaera, oazen protagonistarekin orain aurrera zara. Egiturangarekin hau hemen, zorionak, eskerrik asko. Bueno, esaten ari ginena, oso estopada gogorra, ezta, berua eta aurkariak.
Bai, egia esan da bero asko iteu, baina, bueno, guk azkenen atzoko alde bat utzi eta zerotik hasteako idea genekan, eta, bueno, gure lana bilatzea. Egia da azte buru borobila izan dela hori horrentzat, Bai, egia esan da oso guztua gaude, taldiak inde oso guztua eta lanien jarraitzeko dirrikitan gaude. Gure denboratan arraun egitea, hori esan digu Patxi Frantzesek, eta irazen oso ondo ikusten zaituztegu arraunean. Bai, azkenen, bueno, blokia egiten kostatu zaigu hauten, baina, bueno, lana eta lan egiten eta arraunkera pixkanaka hartzen, eta estropadatik estropara nabaritzea azkenen Patxik eskatzeguna egiten saiatzea dela, eta, bueno, hori ja bere eskutziko dugu behar guztua da ez jakiteko. Estropada ere nahiko berezia da, ez engainagarria baita ere batzuetan. Bai, azkenean erronbo bat moduko estropada bat da, eta, bueno, Patxik esategun nun kartola jarri berditugu, gure lanain, eta bukaeran nadeten entzundakoan, xamo egu ez egin deun, baina, bueno, beti gure lanan bila. Laugarren garaipena, bi puntuko aldea zailkapen nagusian, inoizko handiena, hasi garenetik. Datorren astean atxeden aste bukaera duzue, bueno, gauzak ondo bat. Bai, oso ondo, bai, azkenen gure helburua hori izan, lidergoa mantentzia, eta, bueno, hain aste bukaera hori deskantsu modun hartu, eta astelenean, Euskadiko txapelketa prest. Eskerrik asko eta zorionak. Bai, eskerrik asko zuen. Zorionak! Zorionak hori jotarrei, estropada ederra, lehen ere komentatu izan dugu hau, baina Patxi Frantzesek besteak beste, bere erara jarri du ordana, hankekoak ere, egokitu ditu, Ane Arruti eta Nagore Urdapileta, eta haitzu, ontzia ondo dabil, ontzia funtzionatzen du, ontziak arskar hausten du estropada, eta gero, badu gaitasuna hori ondo kudeatzeko. Beraz, oso ondo bideratuta dute Euskotren Liga hau, 22 puntu, 4 jardunaldietan irabazle, Donostia Arraun Lagunakek 2 puntu gutxiago, 2 jardunaldietan garaile, gero koska, baina koska horretan nabarmendu behar da, Donostiarrak baduela Zuloak goitik, eta baita ere, behera ere bai, orain Tolosa aldeari 4 puntu. 4 puntu eta puntu horiek garrantzitsua dira, laugarrenak playoffean parte hartu behar duelako. Ahaztu gabe, datorren demoraldian, gora berak izango direla, aldaketak eta 8 elkarte izango direla Euskotren Ligan. Oraintxe datu horiek, baina ITB sariari dagokionez, Patronik Onenaren lehiari dagokionez gauzak estu, gaur Nerea Perez 4 puntu, bat gutxiago Nadeta Agirrek, Astudilok 2, Barriusok bat, eta ikusi nola geratu den zelkapen nagusia. Hemen gauzak ez daude txantxetarako, bero dago eta hor puntu banaketa hori. Andrea Astudilok 16, Nerea Perezek 16. Guk dugun zelkapenean, Andrea Astudillo bigarren agertzen da, eta Nerea Perez lehen postuan. Berdinduta daude, bai, baina elastikoa bakarrak eramango du. Beraz... Nerea Perez doa, Nerea Perez. Nerea Perez guri idatziz pasa diguten moduan. Gero, Nadet Agirrek 15 puntu, 3. 3 hauen artean dago lehia, izan ere gero Aiora Zorozabal Tolosarrak 5 ditu, Barriusok 3, Natalia Tubiuk 3, Maialen Amundarenek 2. Zer esan nahi du honek? Donostiarrak 2 patoi erabili ditu, Tolosaldeak 3, eta alderantziz Andrea Astudillo beti ari da Arraun Lagunaken, eta Orion Nadeta Agirrek. Eta puntuak ez dira Arraun Elkartearen kasu honetan, puntuak personalizatuak dira patroi bakoitzaren zat. Hortxe zelkapena zuzenketarekin, Nerea Perez patroien zailkapenean, EITB sariaren bila, hortxe elastiko bereziarekin, odore urdinarekin. Eta orain hori jok jasoko du, alde batetik lidertzari dagokiona, eta bestetik noski Edinor bandera. Komentatzen hasi naiz, arrauntzalek badakite, baina badespadan, nobedade garrantzitsu izango delako. Datorren demoraldian, Euskotren Ligan 8 taineru arituko dira. Eta klub guztiek badakite zer erabaki zen demoraldi honi begira. Galiziako Ligan, lehenengo biak, eta ETE Ligan, Euskal Herriko eta Kantabriako ontzientzat antolatutako emakumeen bigarren mailako ligan. Amaieran lehenengo bia direnak automatikoki igo egingo dira. Eta hirugarrenak joango dira playoffeko lehia horretan, aurtengo Euskotren Ligako zelkapenean, azken adenarekin, momentu honetan, Tolosaldearekin. Beraz, nola daude gauzak? ETE Ligan oso bero. Hondarribiak 57 puntu, atzo Pedreñako estropadaren ostean. Esan dezagun bide batez, Hondarribiak erositako traineru berria, emakumeek dutela, Kortesen emakumeek, eta horrekin garaipena biltzen ari direla. Bai, hori da.
bigarren Ibaika 55 punturekin, hirugarren Deustu 50ekin, laugarren Zumaia 52ekin. Zer esan nahi du honek, Pedreñako estropadaren ostean? Esan nahi du, gaur bukatuko balitz, Hondarribia eta Ibaika zuzenean gora joango liratekela, eta Deustuk parte hartuko lukela playoffean. Galizia nola dira? Atzo Akabanan, Ferrolen izan zen estropada. Cabo da Cruz da lidera, 43 punturekin. Txapelak 42 ditu. Eta hirugarren postuan, bai, 34 puntu, eta hor Mugardoz eta Akabana elkarlanen ari dira, bertako itxasadararen aldaketa da, auzokoa dira, nolabait esateko, eta laugarren Tiran, 30 punturekin. Oraindik Tiranek ere, badu bere posibilitatea, ez zuzenean igotzeko, urrutitxo dago, playoffet postuaren jabe izateko. Beraz, horrelaxe dira gauzak. Playoffa gaur egun, Tolosaldeak, Deustuk, eteko ordezkari bezala, eta Akabana Mugardozek izango lukete jokoan. Baina, oraindik erdira ere ez gara heldu, asko dago oraindik jokatzeko. Baina, nolabait argazkia hauxe litzateko. Ordoa banadet, bandera astintzera, Mikel. Bai, lehenengoz, lidertzaren elastikoa emango diote. Oriotarren inguruan, Mikel, bestea garrantzitsu ere utzen zait, asteburu honetan, 13 aldaketa egin, 16 arraunlarik egin dituela, arraun pasaden astean 18, gaur binak izan du, lesioa nolabait ere, Patxi frantzesari dela lortzen, guztiak partaide sentitzea garaipen horietan. Bueno, sariak, txapelak eta kaba botilak eta denak, orain Adet Agirrerentzat, eta berehala bandera, Juan Diego jaunaren eskutik, Edinorreko kontseilari delegatu edo kontseilari nagusiaren eskutik. Bueno, hartu du botila, parrastatxoa bere taldekide guztientzat. Gustora hartuko dute. Bai. Temperatura ere alakoa dago, epeletik gora, gaur ere. Tragotxo ere, bai. Tragoska, bai. Eta orain... Freskoa dago, behira, hemendik tankera hartzen dugu. Bandera, Juan Diego jaunaren eskutik. Edinor, banderaren bigarren edizioa. Eta begira ze posa. Denak zuti, Mikel, begira. Ospatzen hemengo garaipena. Marka San Juanena da 2014koa, hori indarrean dago, zutik dago hori, 10, 29, 54, gaur horiok 10, 28 eta 28 eunen. Beraz, bestetik joan zen urtean Orio Garaile, aurten ere bai, 2 garaipen jarraian, eta palmaresean San Juanen atzetik kokatu da, San Juanek 3 garaipen ditu, Oriok orain 2, eta Donostiarrak bat. Eta martxa honetan, Mikel, Oriok historikoan ere garaipena pilatzen jarraitzen badu, San Juanen marka, obedezake. Urte hasieratik San Juanek 6 gehiago zituela, 6 edo 8 erreparatu egin beharko genuke, bideo horretan da. Ea ba, momentu honetan arraunak ateratzen ari dira, gora arraunak eta zorionak! Orioko emakumeentzat, bigarren Edinor bandera irabazi dute Zierbenako uretan, eta irudi honekin lehen etenaldia egingo dugu. Iragarkien ostean, gizonezkoen Petronor bandera. Petronor bandera hundiaren 29. edizioa izango da jokoan. Bere alagatoz! Carmenak izan diren asteburu honetan.